Hiri drenatze sistema jasangarrien inguruan etorri naiz hitz egitera, kasu honetan Arteleku plaza egin genituen obren inguruan. Oso garbi eduki behar dela hasieratik ze baldintzak ditugu, baldintza horiek zeintzu dian, jakiteko ze sistema erabili daitekeen edo ez, sistema horien parte bakoitza nola babestu eraikitzerako garaian, ze bestela kutsatu egiten dira obra egiterakoan. Eta azkenik, gustatuko litzaidake azpimarratzea ere, mantenuko kontuak izan behar ditugula kontuan. Izan ere, sistema hauen onurak datoz jakinda ondo dabiltzan edo ez. Hau da, funtzionamendu ona dakaten edo ez. Horretarako kontrolak jarri beharko genituzke. Gaurkoan azaldu dugu zera Natur Eskolako eraikinien, Natural Base Solutions esaten den horretan, birgaitz bat egin zala eraikin zaharrena, bertan dago zen gabezi batzuk direla eta. Eraikinak zituen gabeziak eta programaldetik zeuzkan beharrak, beste alde batetik zerrendatu genituen gabezia eta behar hauei erantzuteko irtenbide naturalak, eta ikusi ginen irtenbide natural bakoitzak zela eragiten zauen behar horretan eta gabezia horretan. Orduen ikusi izan irtenbide natural batzuk behar eta gabezia bati baino gehiagori erantzuten zutziela. Orden gakoa izan zen, irtenbide natural horrek aukeratzea eta horrekin gelditzea eta besteak alde batera ustea. Orden hola lortu zen, ekonomikoki bideragarritzea eta azkenien ikusi dut, merkatuko presio bajuagoan obra egin ahal izatea. De una forma colectiva, muchos ciudadanos, ciudadanas de un municipio se ponen de acuerdo, hacen una inversión comunitaria y consiguen, gracias a la inversión que realizan, una instalación normalmente de generación renovable de la que luego van a autoconsumir. Esas comunidades energéticas tienen muchas ventajas, tanto para los consumidores miembros de la comunidad energética, como para el entorno local del municipio en el que están ubicadas estas cooperativas, estas comunidades energéticas.